Mi urdinaren gaitza edatzen ari dela eta FDSA sindikatak txertoak lehenbailen emate aldarrikatu du berantandia hartu baitu. Ipar Euskal Herrian ere ez dute baztertzen mobilizatzea helduten astetik goiti. Arratsaldeon ikusentzuleok eta ostirala izan da, asteburuko planak ere proposatuko dizkizuegu gaurkoan eta protagonista bat ere izanen dugu. Pontx pailazoa izan ere denak plazara izena du bere ikusgarri berriak, estreinaldia izanen da larunbatuntan Saran eta taulen gainerat igo baino gurekin mintzatu da. Asteragoaz! Mi urdinaren editasuna edatzen ari beti, Pirineo Atlantikoetako departamentuan 1800 etxaldean artean 400 unkiak dira jadanik. FDSA sindikata kexu da, ez du ulertzen txertaketak zergatik olako beranta hartu duen, beren kezka jakinarazi dute Frantziako gobernuak Baionan duen ordezkaritzan. Jakin behar da guai eritasuna dien etxalde batek hilaite batez ez duela xurik saltzen al. Sartuak badira nunbait, baina gure etxaldetat ez dira ahietak eta gu nahi dugu hori inalafite jinditen, jakin behar da, arua hoste marimadu pixkat eta hobe guetako, pixkat eta hartzartuko dugu, baina jakin behar da primaran beritasuna gortu ditu, bortan ditugu, nahi duzke gue kahalak eta immunizatu inalafite. Plana estrategiko zabala aldarrikatu dute, tarrapataka ezaritzeko maiz bezala, laborarien artean kezka handia da, urte astapenean, 63 autobidea blokatu zuten zonbait egunez, baina geroztik ez dute erantzunikukan zonbait galderen inguruan. Azkuntza mailari buruz, laguntzak, hon ez dugu errepostik guti dugu, eta hori ez dugu irautena, hola, zer nahizanek behartuko errepostiak fite. Zeren kasu bertzen ondoko egunetan. Ordean, segurazki izain da traktor eta movimendu segurre Baionako karriketan. Ipar Euskal Herrian nolako mobilizazioa eginen duten ez dute oraino erabaki. Bizikleta bat nahi dut, goxokiak nahi ditu, handia nahiago dut! Pontx pailazo saratarra beti erne, bideoklip berri hau, diska bat, eta ikusgarri berria prestatu ditu. Estrenaldia larunbatuntan Saran. Egan pixkat urduri, hortxe dugu larun bat urbiltzen eta ikusgarri berria kaleratzeko ere eta plazaratzeko prest, denak plazara, Pontxen ikusgarri berria, eta urduri pixkat alde batetik jendeak maitatuko ote duan edo beste. Ni saiatzen naiz Pontxen bitartez askatasunarekin jostaltzen, beti ere respetuan den bitartean. Pailazo izateak mugainitza usten ditu, askatasuna ematen duelako, nik behintzatara sentitzen dut, Pontxek ematen dit askatasuna, Joanesek egingo ez lituzken gauzak egiteko, errateko edo pentsatzeko. Eta orduan horrekin ala ere osatuak gira, batak beste osatzen du. Baina egia da horrekin Pontxi esker, gai batzu aipatzen alditugula egeskiago, edo mezu batzu ere pasatzen alditugula, eta hori ere polita da, azkenan familiak eta urrak etortzen dira. Beraz, bada umore eta ongi pasatzeko momentu bat, baina hor fondoan ere badira mezu batzu, edo balore batzu, edo ideia batzu ere bai. Joanes Etxebestek 19 urte bertzerik ez ditu, baina ibilbide aberatsa jadanik, 6 urte zituelarik hasi baitzen aktore gisa jokatzen. Goazen telesailan ikusi izan dugu ere, orain taulen gainean. Proiektu bat sortzen, ikusgarri bat sortzen, saiatzen naiz berrikuntzen aldetik aurrera pauso bat ematen aldiro. Aurten berrikuntza aldetik badugu aktore berri bat holtzan, beraz Pontx ez da bakarrik izango. Alazne Etxeberria aktoreak ere gorpuztuko baititu bi pertsonaia, bi antagonista. Eta gero berrikuntza aldetik, nik uste musiken aldetik ere badela aurrera pausua, eta gero ikusgarriaren fondoan, ikusgarriaren mezuan bada hor beste zerbait. Nik uste hor Pontxen kasuan antzerkitik, euskarazko antzerkitik eta kulturaren bitartez lantzen aldirela gai pila bat, aktualitateko gaiak edo bestelako gaiak, eta ematen duela antzerkiak ere lekua gai horiek aipatzeko, ez bortxaz iritzi bat ere plazaratzeko, edo galdera bat sustatzeko edo beste, eta hor adibidez denak plazara ikusgarria sortzeko orduan, izan dugula egiazko gertakari baten baitan inspirazioa ere bai, Beskoitzeko ikastolarekin gertatutako gertakarien arira. Kaso honetan gure ikusgarrian auzapezak itxiko du gure erriko denda, plaza batean izango baita, edo hortan etorriko da, itxiko duan edo ez hori ikusiko dugu.
Eta sorpresa gehiago ere, denak plazara ikusgarri berrian, estrenaldia larun batuntan saran Lurberri gelan arratsaldeko 8:30. Arratsaldeon ikus-entzuleok ostirala da, beraz asteburuari begira jartzeko momentua heldu zaigu eta hainbat plan proposatuko dizkizuegu eta lehenengo plana antzerkigintzari lotua da eta Frankek proposatuko digu. Bai, ala da, Jure, atxaldeon, antzerkia, Joanes Etxebeste Pons Bailazua Whitechat ikusi dugu, baina orain komedia iduzkilore konpainiarekin iesi lana taularatzen baitute, egon dira, jadanik eskuinta ezker, eta orain udazken eta negu giroan ere, segitzen dutela, beraz, bira hori erri eta arratsuntan hiriburun eskainiko dute, iesi zera da, taulen gainean 3 artista, Ainhoa Elizondo bere esku soinuarekin, eta gero 2 aktore, Bernadette Iratzoki, eta Maider Beheran, iesi zera da, komedia aski irringarria, egia erran abdominalak eta egiteko balio du, kasik 2 orenez eta jende ez baita gelditzen, beti irriz, testua Pierre Palmade antzerkigileak idatzi zuen duela zonbait urte, eta orain Maizu Beldiak euskaratu eta egokitu du, beraz, eskuara zinez ederrean, Baxena Fajeraz eta Lapurteraz ari dire, eta gero zenbait erreferentzia ere eskuaregiko kantariak eta artista handiak ere aipatzen dituzte, irri egiteko, beraz erran bezala, iduzkilore konpainia erri berriz ere, iesi bere lanarekin eta arratsuntan itzordua da, 8:30 zinez balio du, ikustea, hiriburun La Perle gelan eta gaur utsegiten bali maduzue, lasai egon, gaur 8 Urruñan agertuko baitire, atxaldeko 7:00, eta hauxe da nire aldetik gomita Jurre. Osongi eskerrik asko Frank, eta beste plan ere gaur bertan iragaren dira eta aldi honetan Aitorrek proposatuko digu. Bai, gaur bertan eta Frankena bezala 8:30 beraz, zoritxarrez ikusentzuleek ezingo dute bietara joan, baina gainera gaurko honetan Baionan Luna Negran egingo duten azken kontzertu batera gonbidatuko zaituztet, Iluma taldeak 7 urteko ibilbideari aio edo bertan bera usteko erabaki hartu baitute eta gaur izango dugu genio bezala 10, 14 edo 6 eurotan azken kontzertu hori ikusteko aukera. Taldea 2017an sortu zen eta 2021an plazaratu zuten bere lehen lana, Iluma izenekoa, eta aurten otsailean bertan bigarren diskoa, Iluma 2 izenekoa, pop-rock estiloan eta euskaraz beren eguneroko bizitzan presente dituzten gaiak izan dituzte aipagai, ala nola, etorkinen egoera, denbora probesteko beharra, lasaitasuna, eta baita, azken urtean, horrenbesteko zeresana eman duen Beskoitzeko ikastolak sortu duen krisia ere. Taldea, 5 musikarik osatzen dute, Miren Eierabide, ahotsa eta gitarran, Joana Irigoyen ahotsa eta pianoan, Arno Gaxen baterian, Jokin Arak basuan eta Peio Dufo gitarran. Azken hau, ekainean diputatu aukeratu zuten Frantziako legebiltzarrean, baina ez da hau izan taldeak bere 7 urteko ibilbideari amaiera emateko erabakia bultzatu duena, ordurakoia da erabakia hartuta baitzegoen, eta esaten genuen bezala gaur 8:30 Baionako Luna Negran izango dugu azken dantza hau edo azken balsa hau, azken kanta hau beraiekin dantzatzeko parada Jurre. Oso ongi eskerrik asko Aitorretanik bihar iraganen den beste hitzordu bat proposatuko dizu eta zuzen Makean Ipar Euskal Herriko hainbat kolektibo elkartu dira eta Palestinaren aldeko ekitali bat antolatu dute egun osoan zehar esan bezala Makean. Ibaitik itsasora Palestina libre lelopean iragaren den egunaren helburua Palestinak bizi duen egoeraz hausnartzea da. Goizan goizetik hitzaldiak antolatu dituzte, hala nola maiz kaixi palestinar erbesteratuarekin. Arratsaldean ordea tailerrak egingo dituzte eta horietan besteak beste palestinar nekazaritza ere aipagai izango dute. Eta gaualdian beraz kontzertuak ere proposatuko dituzte eta palestinar taldez gain Mairu eta Xiberutz taldeak ere oholtza gainera igoko dira. Sarrerak 15 eurotan salgai jarriko dituzte. Eta gaurko saioa beraz Iluma taldearekin agurtuko dugu, igandean itzuliko gara beti bezala astekariarekin. Bitartean izan ongi!